Eguzkizel adituak aditzia belarri batean zegoen, bere aipak irakurtzen zuen bitartean Aliziak bestetik aztertuta. Zerbait interesgarria gertatzea nahi zuen. Zein aspergarria den, ez dago ezer interesgarririk. Bat-batean, txitxuri bat agertu zen korrika, jaka jantzia eta erloju bat eskuetan zuela. Ondoren beranduegi ontzi bat jaka eta erlojuarekin hori ikusi egin behar dugu. Ontziaren atzetik